dali xebe, beste izlari interesi batak hau gaurre. Berak, ingenieritza aeronautikoko ikasketak iban Madrideko Unibertsitate Politenikun, dinamika aeroespezialeko masterra Cranfieldeko Unibertsitatean, eta 2012 aurrea berak, Europako espazio agentzian lan eitzen dau, konkretamente, momentu honetan, aberrun desateten, dinamika espazialeko departamentu. Eta, hainbat misio desberdinetan parte hartu dau. Batzuk ezagunak, Rosetta, edo Pathfinderra, edo Gaia, edo ExoMarsen. Bera, Ander Martínez de Albenide, eta txalo bat bera bat egon zau. Eta, Ander Neixuna. Saiatuko naiz esplikatzen gutxi gara lan egiten duena, adibide jarrita. Eta hortako hasiko naiz esplikatzen zertan egiten lan, eta gero ja, nola goatzen, pantalla... Fondo alda badik, Baina tituloa. Nik itet lan, gero esplikatu GMB izeneko enpresa batentzako, baina itet lan Europar Espazio Agentziarako, ez? Eta zer da Europar Espazio Agentzia? Europar Espazio Agentzia da Europako herrialdeek misio garatzeko erraminta bat. Eta nolabait, herrialde guzti jartzeu dirua batean, jasotzen txue zientzialien gandik proposamenak misioak egiteko, eta diru hori bideratzen due industria aeronautiko europearrera, ez? Herri bakoitza jartzen duen dirun proportzion, kontratuk ituzte zezke herri horri, eta misioak garatzen dira, eta misioan sortzen dituzten datu zientifiko guztiontako eskuragarri dira, baina lehenengo prozesan due Europako Instituto Zientifikok itxitzue. Baina dena publikoa, orduan Gaia teleskopio espazialan izar katalogoa publikoa, horrek jetxe ezake, sekulako jikapila. Dena publikoa, diru publikoak emitzen da. Eta azkenen helburuak bidea, industria garatzea, baita Instituto Zientifikontzako informazioa rontzea. Eta gero, agentziak misio hauek dirua jasotzen du, sarreritek enpresako erekitzen zuen, gero agentziak hartzen ditu kontratatzen du lantzamendu zerbitzue, eta behin espatzen dagoenen, agentziak behar kontrol zerbitzua ematen du satelite hauentzako, eta datuk biltzen ditu, eta behar bideratzen ditu zientzirarien gara. Agentzik zentru ezberdina azke, eta nik itxet lan agentziaren kontrol zentruan, daola Darmstadten, Alemaniako Frankfurtetik ordu erdira. Eta da gure kontrol areto nagusia, lantzamendutako bakarrik ibiltzen da. Eta azkenen pixka promozio egitearen enpresai. Soldata ikasteko. Agentziako agentzian lan itzen duen, eguneko 80 edo subkontrata bidez lan itzen duen. Ni GMB izeneko enpresa baten bitartez iten Alemanian. Nahiko enpresa potentea satelite geostazionarioen kontrolen asuntotan, Madridenak egoitza nauzie, baina bauke Alemanian sede bat. Eta, ez egin du. Satelitek azkenen eginkizun asko azkea eta autonomia handia aukea, baina satelitean lana lurretik prestatzen behar da. Azkenen sateliteak bialtzen ezkio aginduk, denbora tabla baten moduko, eta satelite daki momentu oro zer egin behar da, jirau zerez oruntza, argazki atea, maniobra batin, koetek piztu,
antena giratu lurrarekin komunikatzeko, eta agindu guzti horiek lurren prestatu behar die, eta agindu horiek prestatzeko lan talde ezberdina da, agentziak bere kontrol zentzuan. Batik bat, talde importantena, sarbide bakoitzak dake lehenik eta behin kontrolore talde bat, flight control team delakoa, eta talde hori dedikatzea sarbideen kontrol termikoa, sarbideen energian kontrola, sateliteek biltzen dituen datun kudeaketaz, komunikazioen kudeaketaz. Azkenen, behaiek bermatzen duen sateliteak bizi jarraitzea. Baina, badaude, sateliteek behar du beste zerbitzu bat, dana komplexugoa, dana satelitearen posizioa eta trajektorian kontrolan. Eta hori, nik lan egiten duten departamentu egiten dut, eta guk ez gira satelite bakarrea dedikatzen, satelite askota dedikatzen gira azkenen. Eta flight control team bakoitza ematen digun zerbitzua, orientazioa eta posizioa kontrolatzeko behar dituen aginduk sortzeko. Eta, bueno, azkenen, zer da, zertaz egia posizio eta orientazioaz egia ez. Azkenen satelitek bete behar badak, eta bete behar hori lortzeko kokatu behar dugu zientzitari behar lekun eta kamera apuntau behar da lekuen. Eta hemen, lehenengo satelitea 1950 jauti zen, eta duela 2 aste kotxea botatzen nortea. Gauzak asko aldatu dira azken urte zen. Eta, bueno. Pelikuletan ikustea nabe espazialak ibiltzeiala lurren hegazkinak kotxe badira, eta azkenen hori ez da batez egie. Eta hori lortzeko beharko ditzateken energiak kristona ditzateke. Azkenen, nire grazia asko ditek pelikulak ikusitu denen eta tiroteok da denen adibidez, gaizto bat tiro jotze denen, balan nindarrakin jendea 2 o 3 metro batzak erotzen. Eta azkenen, holako gauzak imposible dira. Biderat ez alde, nabeko hegazkinak baliran ibiltzea, ez da imposibleak oso zaila litzateke. Zergatik moitzen dira sateliteek, moitzen dian eran, azkenen da, dakatelako medio oso gutxi daude satelitearen posizioa eta orientazioa kontrolatzeko. Azkenen, gutxi gora bera 3 bide eduki dazkeu satelitearen abiadura eta orientazioa kontrolatzeko. Lehenengoa eta jende guzti sonatzeiona da koete bat eukitzea adibidez. Koete egiten duen azkenen da, azken fizikako ala diolako, objektu bat moitzen di joanen bere abiadura mantzentzeko joera du ez. Eta areta gehiago, espazioan ez zaukenen inungo eragozpenik mugimendu horren aurka. Ez dago marruskadurak, ez dago erik. Ikusiko gero satelitea bere ibilbidea jarraitzen dijo, eta nola da genezake bere ibilbidea, bere abiadura aldatuz. Azkenen satelitek koeten funtzionamendua ulertzeko, nola ulerta litzateko nola moitzen diran koeteak inun apoiago gabe. Pentsau behar du, koeteak bizterako garaien satelitek egiten duena da masa zati bat bota. Eta masa hori botatzeakoan botatzen duen masan proportzioan satelitea atzera horrekoa. Hori da gutxi bera koetean funtzionamendu printzipio. Koeten bidez, satelitek
masa sakrifikatzen du abiadura irabazteko. Horregatik ez da posible pelikulatan ikusten dena, ez? Espaziontzik arata ona kriston giro egiten, kriston abiadura aldaketak egiten egitzea. Hortako, barko luketek nada, azken zinen, beraien masa dutzia botatzen den, eta kriston azken beraien pisua baino gehiago barko luke abiadura irabatzeko. Abiadura kontrolatzeko nolabait era da masa sakrifikatzea. Gero, orientazioa kontrolatzeko era nagusie da momentu angularrarekin jolastea. Momentu angularra da azkenen proportzionala gorpu baten inertzia eta gorpu baten abiaduran gero garran. Jarriko bagenu xiba bat espazioan giratzen, xiba abiadura berdinak inatuko zen bueltaka guk zerbait inertzen, ez? Orduan, sateliteak bi erata jolastu dezake bere abiadura angelua hori aldatu ahal izateko. Bat da, bere inertzia aldatzea. Azkenen inertzia aldatze hori da satelitearen forma aldatzea. Hori eta oso metodo arrunte, baina azkenen da patinatzaileek beraien piruetak itxerakon erabiltzen duen metodoak gerozta beraien giro abiadura aldatzeko. Bideo honetan gizon honek erakutsi iten nola itxen du, non? Epa. Itzekin nola jarrata. Interneten aurkitzuten adibidea da, ez? Azkenen ikusiko zenuak gizona jartzean giratzen bi esku luzauta azkenen, eta bi esku biltzen ditunen abiadura, bere giratzea abiadura aldatu iten den. Azken zinen, sateliten orientazioa kontrolatzeko printzipio berdina erabiltzen da. Kasu honetan ez dugu azkenen gorpuek dake propiedade bat dela momentu angeluarra, kontxe bat egiten dena, dela proportzionala, bai inertzia eta bai abiadura angeluarra. Eta koeten kasu egiten den bezala, hau da, koetek sateliten abiadura aldatzeko egiten duena masa bota, kasu honetan, giratzeko ingenezake zati bat bota, baina indaitekena da satelitek bi parte batzu, parte bat alde batea giratzen badu, gainantzeko sateliten gainantzeko beste alde ingo gira. Printzipioa erabiltzen da sateliten orientazioa kontrolatzeko. Normalen satelite asko barnen eukitzen ditue rueda lau horitu rueda, eta rueda horien giratzeko abiadura aldatzen, sateliten gainantzeko abiadura aldatu egiten, abiadura egin. Azkenen, sateliteak bere inguruakin interakzionatzeko eragioi bat masa botatzea, bestea da bere momentuan gularrarekin jolastea,
edo inertzia aldatuz, edo bere barneko ruedai momentu angularra emanez. Eta beste era bakarra da eskura ditun indarrakin interakzionatzea. Normalen satelitea gravitare indarran bakarrik dabil, baina planetetik gertu dabilenen atmosferako airearekin pixkat hegazkina baditzan ibili daiteke, ez? Hori itzen da, Marteren kasuan oraintxe bertan itzen nahi da ExoMars satelitea. ExoMars satelitea iritsitzan 2016an Martera, eta sartu zen Marten ingurun orbita oso eliptiko baten. Orbita hori lortu nahi dana da zirkularizatu. Eta zirkularizatze hori lortzeko inberdana da satelitearen abiadura murriztu. Eta murrizteko, eratako bat izango zen koete bidez satelitearen abiadura aldatzea, baina leheno esan dut bezala hori iteko sateliteak bere masa sakrifikatu behar du. Orduan, kasu honetan ExoMars sateliteak iten duna da orbita bakoitzen, orbitako zati baten pasatzea Marteko atmosferako kanpoko gerezetarik. Pasa bakoitzen, Maruska aerodinamikoa dela eta metro segundoko bat aldatzeu velozidadea. Eta hola, milaka pasadatan lortzen nahi da hasieran oso eliptikoa zen orbita bat, orbita zirkulat txiki goren bihurtzen. Azkenen zer dira orbitak, ez? Nola, satelitek azken medio murritz batzuk lortu erditzateko, koetek erabiltzen ditunen masa galtzen du. Eta ruedak erabiltzen ditunen abiadura aldatzeko jakenera nagusia da edo eskuradoken zerbaitekin frenau edo koetek erabili. Eta koetek erabiltzeakon masa galtzen du, hori imitauta da. Orduan zeiten du satelitek denboa gainen, bere bidea jarraitzen du. Eta bide hori orbita litzateke. Gravitazioen indar... planeta baten gravitatek satelitea dabil objektu baten ingurun bueltaka. Masa dela eta gravitateak erakartzen du objektuaren gana, baina badu abiadura nahikoa inoiz gainatzarera ez erortzeko. Eta horrek iten du sateliteak bide jakin bat rekorritu araztea. Lasaitzen zen. Azkenen, satelitearen mugimenduaren ekuazioak ezagunak dira, ez? Jakinezkero zein darrek eragiten duten satelitearen gan, bere txiki ordenagailu bitartez, bere trajektoria asma genezake. Problema asko simplifikatuz gero, hau da, pentsatu gabe eguzki sistema oso komplexua dela, eta planeta piloa daudela, eta eguzkia, eta
eguzkiaren radiazioaren presioa, eta guzti hori asko simplifikatzen badeu, eta pentsatuko bagenu lurraren ingurun dabiltzen satelitek lurraren gravitatearen indarra bakarrik jasaten dutela. Iritsi daitezke orbita simpleenen espresioa ebaztera, ez? Eta antzinatik, 17. mendetik jakina gravitatepen dabiltzan objektuek konikak itxura duten kurbak rekorritzen dituztela. Hau da, energia gutxi badue, satelite batek giratzen duen planetaren ingurun, lurraren ingurun adibidez, elipse moduko kurba egiten du. Kurba hori itxia da eta garantizatzen du momentu baten ni satelitea banintz eta zerbaitei bueltaka egongo banintz, oain pasatzen naiz leku honetatik, emateik buelta planetai, eta buelta gukonez leku berdina. Hau da, kasu simple honen problema hau ezagutzen da bi gorputzen problema. Da delako bi gorputz, ez? Da erakartzaile nagusi bat, ditzatekena lurra, eta gero objektu sekundari bat, ditzakena satelitea. Esan bezala, problema honek soluzio analitikoa eta oso elegantea dana, eta soluzioa dira kurba. Horrek ahalbidetzen du problemak asko simplifikarezkeo, ja nolabaiteko sateliten trajektoria predezitu izatea. Orduan, gero berez lan egiten duguna konplexua bada, kontuta dutzen ditxeu, gainantzeko planetan eragina, eta lurra ez dela esfera perfektu bat, eta beste distortzio asko sartzen zaizkio problemai, baina alata guztitze, nola problema honetan eragina duen indar nagusia lurraren gravitatea ditzateke, nahiz eta modulu konplexu bat euki, hola, pintauko bat nuenen programa konplexu batek emango luken soluzioa, ez genuke diferentziak ikusiko la simple vista. Perturbazioen eragina oso sekundarioa dalako. Ja, trajektoriaren lehen analisia egiteko oso erabilgarri da satelitea konika hautako baten trajektoria jarraitzen duela suposatzea. Eta horren, modelo simplifikatu honekin ja esan genezake zuk jakinda erakartzaile nagusin masatzen den eta zure objektu sekundarioen abiadura eta posizioatzen den momentu baten jakin dezakezu ze forma jarraituko duen orbita guztien. Eta horren, jolasleike, hau da adibidez, satelite bat lurrako gainazaletik 1 kilometroko altueran, 8 kilometro segundoko abiaduran. Eta ingo duke, linea solidoa da lurran gainazala, linea punte hauek da trajektoria. Eta gerozta energia gehioki, satelitek ingo duna da lurretik gerozta gehiago alden du. Baina beti ere puntu horren hortatik pasatan. Puntu gorri hortan 8 km segundu baditxu, forma hori epiko trajektoriak. Azkarzio junezkeo, 9 km segunduko, ja, elipsia luzatu egiten da. 10 km segunduko, eta honik pixkari luzatzea. Eta iritsiko apuntu bat, non jada ez gauden elipse baten egongo, baizik da hiperbola baten. 11 km segunduko abiaduran ja
edizio bat, baina zeharo luzatutakoa. Eta hongo baina, ja, amabia. Ja iristen da puntu bat, non trajektoria hainbeste luzatzen den, zeinen gure satelitea nolabait infinitoraino heltzeko energia izango luken, ez? Infinitoa beti ere lurrarekiko. Orduan, hemen justo... Zati hau berez fatxua da. Ez du kurba ekitzen nuen. Hau da, ez zin izan dut borra hau grafikan parte. Azkenen kontzeptua da, satelite bat lurreko eremu gravitazionaletik atera izateko, eman behar zaio 11.000 eta 12.000 metro segunduko arteko abiadura bat. Eta abiadura horrekin jarriko genuke gure satelitea lurrarekiko eskape trajektoriaren. Orduan, satelite bat lurreko eremu gravitazionetik kanpo bidali denen, nahitaezkoa da abiadura hau ematean. Honi esate zaio uste lehenengo abiadura kosmikoa. Velozidade hori da aldatzen da planetaz planeta. Azkenen, velozidade horrek dependitzen du planetaren masan. Gerozta planeta astunagoa izan, gerozta erakarpen indar gehiago biko du, eta gerozta energia gehiago konstauko da planeta horren erakarpenetik ies egitean. Orduan da, batu leke... Jupiterren kasun 40.000 metro segunduko abiadurakin ez gineak gainezaletik aldein. Azkenean, planeta eremu gravitazionetik ies egiteko behar den energia, planeta horren masakiko proportzioa ditzake. Ikusi dugu nola, lehenengo aproximazioan ja ikusi ezakeun nahiko sinplea dan jakitea zen morako trajektoria daukiko korpu batek beste korpu batekiko. Lehen esan duten bezala, gauzak ez dira hain simpleek lurra eta satelitea bakarra kontutan eduki barren, satelitea eta guzti sistema guztia kontutan eduki ezkera. Ja, korpu gehiago sartzen baituzu arazo gontan, ja soluzioa ez da hain elegantea, ez dakezu soluzio analitiko bat. Hau da, ezin duzu hartu konpas bat eta ezin duzu marraztu ze ibilbide eukiko duen. Ibilbide hori jakin ahal izateko era bakarra gaur bintzat ordenagailu bidez aurrikustea edango zen. Bi gorputzen arazon evoluzioa da hiru gorputzen arazoa, ez? Bi gorputz zian lurra eta gure satelitea. Hiru gorputz izan ditezke eguzkia, lurra eta gure satelitea.
Eta esan bezala ja, 3 gorputzen kasun ez dago soluzio eleganterik. Baina, leheno ordenagailu egon baino leheno matematikok oso aspertuta zen eta soluzio partikularra bilatzen aitzen. Eta zer da soluzio partikularra? Ba, azkenen, ikusi dugu, bi gorputzen probleman kasuan, jakin dezakezu posizioa eta abiadura jakin da, zein izango da gorputzak igondun kurba. 3 gorputzen kasuan, hori ezin duzu jakin puntu zehat batzutan izan ezik. Eta kontuatu zen Lagrange izeneko matematikari frantses bat, 3 gorputzen kasun badaudela 3 puntu non utzi dezakezun zu hor satelitea eta bertatik mugitu bezan. Hau dira Lagrangeen ekilibrio puntuk eta bere erabilera praktikoa aukera sateliteen kasun, gero esplikatu ikuten bezala. Azkenen, puntu horretan, adibidez, eguzki lur sisteman, puntu horietan satelite bat jarri dezakezu eta nahiko erresa da bertan geratzea. Hau da, ez da puntu horietatik moituko. Hau ez da guztiz egia, zeba puntuk kasu gehienetan ez egonkorra dire. Ez egonkorrakin esanean, puntun bertan geratzea erraza da, baina beste indarren eraginpen puntu hortatik irteten batzea, ja trajektoria naturalak gero eta urrutu bamatu zaitxu. Nola esango genuke igual puntu hortatik espiral bat ingo zenuke kanpo aldean. Eta puntu hauen erabilpena lurra eta eguzkin kasun nahiko handia da. Konzentrazio baitzen dugu. Ekilibrio puntu hauen erabilpena sateliten kasun nahiko handia da observatio gehiago espaziala jartzeko. Momentu honetan, Agentzia Espazial Europarrak gaia izeneko espazio teleskopio bat, daula lurra eta eguzki sistemako L2 puntuan. Puntu hau da lurratik ilargirako distantzia 3 aldiz, jarriko bagenu linea bat eguzkitik lurrera, eta jarrituko bagenu linea ilargirako distantzian 3 aldiz, hor legoke lurran eta eguzkin L2 puntua, eta hor zenbat satelite bidaldi dira puntu hortara, zera nahiz puntu hori ez egonkarra izan, puntu hortan maniobra txikik iten mantendu zaitezke, eta puntu horrek dazke benefizio asko observazio astronomikoak itxeko. Zera, dazkezu zure bi puntu, satelitentzako 2 puntu importantenak, beti leku berdinen dazkezu. Alde batetik dakezu beti eguzkia sateliten leku berdinen, eta baita lurra direkzio berdinen. Satelitea ez da asko moitu behar energia eta komunikazioa aurkitzeko. Eta ez duen bere orientazio asko aldatu behar bi behar horiek betetzeko, termikoki oso establea baita. Gaia teleskopio espazialan kasun, da teleskopio espazial bat iten aidana oin arteko izar mapa handina, eta bere prezisio rekerimentutzako behar du estabilitate termiko oso handia, eta horregatik hautatu zen puntuan. Elebat puntua misiok de biali izan die, duela lehen urte arte, Agentzia Espazial Europarrak LISA Pathfinder izeneko misio bat eukizun puntu hortan. Zala teknologia demostradore bat, uhin gravitazionalak detektatu alizateko misio bat. LISA Pathfinderrek ez zituen uhin gravitazionalak detektatzen, baina Espazio Agentziak nahi du bidali hemendik 10 bat urtera uhin gravitazionalak detektatzeko misio bat. Eta misionek berdin, egonkortasun termiko baldintza batzu dazke,
ele bat puntu ematen dizkionak. Orduan, bihal izan, benetako misioa biali baino leno, bihal izan probazko satelite bat puntu ontara, jakiteko ea baldintzak nahiko dian ondoren biali lehen misioa entzako. Gero, L4 eta L5 puntu hautan ez da bate misioek biali, baina observatual izan da Eguzki eta Jupiter sistemaren kasuan ekilibrio puntuak ez dira bakarrik Lurra eta Eguzkikin gertatzen, ez? Eguzkia eta planeta Eguzkikin gertatzen. Eta nabarmenenak dira Jupiterren planeta handinakin, Eguzkia eta Jupiterren kasuan L4 eta L5 puntutan observatual izan da asteroide pilaketa ezoizkoa da. Puntu hautan, troianoak dian asteroide batzuk aurkitze die, eta Jupiterren kasun, Jupiter eta Eguzkin arteko masa diferentzia hain diatzalako puntuik nahiko egonkorra die. Eta horregatik, antzeman ari izan da, puntu horietan asteroide pilatzeko joera daula. Lurran kasun, puntu hau teleskopio bidez aztertu izan dira, eta uste bitako puntuaren asteroide baten bat badabilela. Baina ez dago puntu egonkorra, orduan ez dake behin bertara asteroide bat iristen danen ez dake bertan jatzeko joeraik. Eta Jupiterren kasun bada joeraik, Jupiterren masa handiko darako. L3 puntua ez da sekula jun, behin entzun nun konspiranoiko jende asko zela esaten antilur bat zela, inguru hortan, baina ez dukolako existuko. Hau da, egonkortasuna irudikatzeko era bat, ez? Puntu hauek esan dut ez egonkorra diala. Azkenen egonkortasuna pentsako genezake kurba hautan kanika bat bezala jartzea, ez? Lehenengo kurbak egonkorra litzateke, ez? Orduan kanika bat jarriko bageno ikusiko genuke nola erdia edoiko aldetik, ez? Eta erdia litzateke gure puntu egonkorra, aldentzen edozein indarrek kanika egonkortasun puntuetatik aldetzen daue, berriz bere kabuz eroingoa, itzulingoa, ez? Horrek esan edo ekilibrio puntu egonkorra da. Ez egonkorra da bigarren kasu, ez? Edozein indarrak hortik atatzen badu, kanikan joera naturalaia ohandik urrutia juten. Eta hirugarren kasua da, erdibideko zerbait. Hau da, Gaia teleskopio espazialak daken orbita, ez? Han ikusten, pixkat interpretazio artistika. Baina ikusten da kontzeptua, ez? Lurra eguzkian, egozan lurran bestalden, eta jaurtizan Gaia 2013ko abendun. Eta 2014ko urtarrien iritsi zen L2 puntun ingurua. L2 izango zen orden dinengo zen, eta nahiz puntua ez egonkorra izan, alda olako trajektoria batin puntu horren ingurun oso erregai gutxi erabilita mantendu lehikena. L2 puntun urrengo urte hasieran NASAk bidali behar du James Webb teleskopio espaziala, eta L2 puntura jo bai. Misio desente handia puntu hauta. Eta Agentzia Espazial Europarrak eukizitun Herschel eta Planck observatorio espazialak. Oain ez batzen bik L2 izaden, bat L2 eta beste ale baten, baina puntu hauek bere interes praktikoa badauke. Hau da, hau da Gaian pixkan Gaian trajektoria ikustean bideoa aurratu bat. Satelite honen bauke puntu bat esate bateako euskalduna, zera txapela edo parasola Sener izeneko enpresa batek diseinatu zuen. Eta Senerren egoitzetako bat getxo ondo. Orduan, lehen esan duten bezala agentzik banantzitula kontratuk bere kideen artean,
Espainia jartzen duen dirun truke, zener bezalako enpresak parasola biteko kontratu dut dituz. Hor ikusten da, nola egiten. Kuriosia bezala, gaia hori, oso misio arrakastatsua izaten nahi da, sekulako izar katalagoa egiten nahi da. Eta beti notizitan azaldu izatea, misioak luzatu egiten dira. Azkenen, mision plangintza egiten den, sartu zaio satelitei erregai bat kasu txarreneako, Iteia kalkulok zenbat maniobra behar ditun, kasu txarrenen, eta maniobra guztio egiteko zaio kombustiblea. Gero, benetan, ez ditu normalen hainbeste maniobra egin behar, gero ez da beti eukitzen du erregaia soberan. Gaian kasun, planifikatu da zion, hilabetero inbarko ez dula maniobra txiki bat, orbita arrara mantendu izateko. Baina bain ikusten egia, hilabeten behin beharren, hilabeten bitan. Bi hilabetez behin behar ditula maniobrak. Planifikatuta zena baino, maniobran erdia eman ditu. Orduan horrek ahalbidetuko du maniobrak, misioak, planifikatuta zena baino, bi aldiz duratzea. Orduan 2019 gaia jartitzen 2013 bukaeran, 2019 bukatzen zitzaion misioa, baina luzatu izango da 2022 arte. Itzen dut, bi masatako problema, dela elipse politxoik, edo hiperbola politxoik ateatzaiana. Hiru gorputzeko problema, dazkera soluzio espezifikoak, eta bestela da N masatako problema. Eta N masatako problema, ja honek ezak egin dugu soluzio elegantik. Hau ordenagailu sartzen da, eta ordenagailu optimizazio programa bitartez, lortu daik satelite baten abiadura jakin da, zein izango da bere ibilbidea kalkulatzea, baina ez hain erraza. Eta hori da pixka nola ibiltzean satelitek, Esan betzela, jakin da satelite baren posizioa eta abiadura, predezitu daiteke zein izango da bere ibilbidea etorkizunen. Zein izango da bere orbita. Ez errepikatzeko elipse modoko bat, baina generalen ene gorpuko probleman, trajektoria izango da tokatzen dana, eta trajektoria hori aurreikusiko dugu programa informatiko baten bitartez. Programa informatiko horrek egiten du pixkat eguraldiak egiten dena, Eguraldia aurreikusteko, neurtzen da gutxi gara bera nolako dan atmosferan egoera oain, eta jakin da atmosferaren evoluzioa ze indarrek eragiten duten, numerikoki estimatzen da bihar zer egingo duen. Eta estimazioa gerozta txalagoa da, gerozta denbora gehiago pasa. Azkenen oso sistema komplexu direlako, faktore asko parte hartzen, eta hasierako neurketa horren desbiderazio txikiek egiten dutena da hemendik astebererako eguraldian predikzioa ja balio izatea, baina biharko predikzioa ona da. Satelitek antzeko zerbait egiten da. Gure departamentuan dago jende bat espeziala izaguta satelitearen orbita determinatzea. Eta orbita determinazioaren lehenengo pauso nagusia da satelitearen posizioa eta abiadura neurtzea momentu jakin baten. Eta hortako hori nola lortzen da, azkenen simplifikauta, baina hori lortzeko pentsatu genezake, satelitean abiadura neurtzeko, ibitzea da
ertzainak eta guardia zibilak erabiltzen dituen radarran antzeko teknologia bat, ez? Kasu honetan radarra izan beharren andoaineko kurban daun poste bat, da Jesukriston antena bat, da horaz abilako febrero zerrin, eta horako zenbait antena azke esak mundun zehar banauta, eta antenoik igortzen die seinale bat sateliteak itzutzen du seinale hori, eta frekuentzian daun aldaketan neurtuta, jakin leike zehabia duken sateliteak, antena eta satelitearen arteko norantzan. Baita neurtuta seinaleak zenbat denbora behar duen joateko eta etortzeko, jakin dezakeu gutxi gora bera zendan satelitearen distantzia lurrarekiko. Analizauta antenaren seinalea eta non daken ze direkzioetan ematen duen intensidade handina, jakin daike gutxi gora bera ze direkzioetan da espazioan. Problema handina izaten da ezagutzea satelitearen abiadura zu eta satelitearen direkzioaren perpendikular radian norantzera. Azkenen ezakezulako observabilidadea norantza perpendikularra egiten, ez? Hortako erabiltzen dian metodon arten, hobenetako izaten da delta dorri izeneko metodo bat, azkenen itzen duna da ez antena bakarrakin, baizik eta bi antenen arteko seinalea alderatu, ez? Eta azkenen nola orduan ja dazkezu bi norantza bezala, eta bi norantzen arteko bi abiaduran neurketan arteko diferentzia ikusita, jakin dezakezu pixka bat nolakoa dan perpendikularki euriko luken abiadura. Orduan, orbita determinazioko departamentuko jendeak iten duna da, metodo guztia hauek erabilita, mundu guztian zeharko antenen neurketak erabilita, satelitearen posizioa eta abiadura ahalik eta prezisio gehienakin jakin, eta gero propagadore baten sartu, trajektoriaren predikzioa ingoen programa baten sartu, eta horrekin lortzen du hurrengo egunetako satelitearen orbitan predikzioa, eguraldien predikzioa zen baditzen zen. Baina sateliteak bere helburua lortzeko lehenengo jakin behar du nun gauden, o norantzagoa zen, ez? Ze bide jarritzen duen satelitek, baina normalen guk nahi duna da toki finko bate iritsi, ez? Nahi dugu lurrean bagade, Martea iritsi eta orbita determinazioko jendeak esango dizu, zu zaude bantxe betan lurra igualtaka. Gero bakeu lanen beste jendea dedikatzeana, trajektoria batetik gune trajektoriara iristeko merdian maniobrak zentzuten ikustera dedikatzen jendea. Eta ze maniobra egin, azkenen dago mugauta dakeun teknologian araberaz. Gehien bat, leheno esan bezala, satelitearen abiadura aldatzeko era nagusia koheteak erabiltzea da. Eta kohete mota ezberdina da. Generalen ibiltzean koheteek dira propulsante kimikoko koheteek. Azkenen gehienak ezagutzen koheteek dira, eta su artifizialetako koheteek eta mota horietako dira, nola baita esatea garen. Dia kohete batzuk ematen duela indar asko, denbora oso gutxin eta masa asko botata. Koheteek erabiltzen dira gauzak orbitan jartzeko, esan bezala su artifizialetan, beste aplikazio askotan. Teknologia horrekin iten dena normalen da, suposatzen da, kohete hori pizten dezula minutu baten edo, eta minutuetan ematen dizkizu hainbat metro segunduko belozie aldaketan. Horren,
leheno bi gorputzen problema ninduen bezala, simplifikatu dezakegu eta pentsatu minutu bat aldatu beharren momentu ematen zula velozia aldaketan. Horren pentsatu genezake kohetea piztzeak itenduna da zure trajektoria aldatu, ez? Lehen ikusi duen bezala lurran inguru satelitea 8 km/s abiadura haste zanen, itezun orbita ia zirkular bat. Ite genuen 9 km/s ikusten nola beste orbita luzeko bat itezun. Maniobra iteko garaien gutxi gora bera hoitzen da, ez? Zurak ezu, zauden lekun, jugo bazina pixkar azkarrago beste kurba jabetuko zenula. Maniobra optimizazio departamentuko ikusten duen nolako trajektoria zatik indaitezken. Azken iten ditue maniobra trajektoria zatitxok enkadenatu bat abesten hartzetik, eta ikusi trajektoria batetik hurrengoa aldatzeko sateliteari eman behar zaion velozia aldaketa. Pentsau genezake da keula ez da oso ikusten. Hemen barnen urdinez eta oso ikusten, pero lehoke lurran trajektoria, ez? Orduan, botatzen den sateliteak Martera iristeko, normalen egiten dena da, lehen esan bezala, eskapeko velozia ematen zaio, 11 km/s abiadura lurrarekiko. Eta horrek jartzen zaitu, horrek ateatzen zaitu lurreko orbitatik, baina hendik egozinak gutxi gora bera lurrak daken trajektoria jarraitzen. Ez zinean egongo lurra igueltaka, baina jungozinak gutxi gora lurrarekin batea, baina huelta bat baten. Orduan, inbehartzaiona da, puntu baten, abiadura eman aldatzeko kurba urdinoetatik, kurba txurian eta gero iristakon Marteren trajektoriara, inbeharko litzatekena da, frenatu, berriz azeleratu, beste orbita gorri hau hartzeko. Azkenen, hori esan detena ez, maniobra optimizazio prozesua da, kalkulatzea zen nolako erdibideko trajektoriak behar dituzun, hasieratik bukaerara joteko. Eta hori, kasu simplena, orbita aldatzeko kasu simplena, da bi orbita zirkularren arteko transferentzi bat. Hau da, kasua, olako orbitak erabiltzen dira lurretik Martera joateko, edo lurretik Venusera joateko. Hau da, lurretik gertuen dauden bi planetetara. Kasu partikular hauetan, trajektoria hauek direlako optimoenak. Azkenen, pentsatu genezake lurretik. Kasu honetan adibidez, ematen zaio abiadura bat satelitearekiko barkatu. Hasiera puntuan adibidez, eman behar zaizkio hiru bat lurra eta martitzeko transferentzi kasu honetan, ez? Hasieran eman behar zaizkio 3 km/s abiadura, pasatzeko trajektoria urdinetik trajektoria zurira. Eta iristirakon puntu gorrira beste 3 km/s gehiago geratzeko kanpoko trajektoria gorri hortan, ez? Pentsatu genezake
trajektoria zuri honen erdia egiteko behar dira gutxi gora bera 272 milioi. Pentsatu genezak, berez, hau da, bidea egiteko behar dan denbora luzeena. Zera, pixkat mantxoko botako baren usat, hasierako velozitate aldaketa hori txikiko izango balitz, ez ginak martera iritsiko, ez? Moz gehatu ginak eta bueltan berrez lurrean. Inditzeke, hasierako velozitate aldaketa hori handiagoa izatea, ez? 3 kilometro segundu beharren, ematen dizkiozu 4 edo 5, eta elipsea ezberdina izango. Eta martera iritsiko zinake lehenago. Pixkarren hori txiko zinake. Azkenen hor jartzen duna orbitan erdia da, baina iritsiko zinake pitxin balenago. Hemen iritsi beharren, hemen iritsiko zinake. Kontua da, lehen esan bezala, espazioan elementu baliotsuenetakoa erregaia da, ez? Eta erregai hori masa da. Inorrek ez nahi du masa alperrik bota. Orduan horregatik, ia beti egiten dena da, ahalik eta erregai gutxien erabili, eta erabiltzen den soluzioa izaten da hasieran ikusten modukoa. Elipse erdi bat erabiltzen da lurretik Martera iristeko. Transferentzia orbita... Transferentzia orbita hor, izen badakea, Hohmann transferentzia esate zaie, hau da, bi orbita zirkularen arteko transferentzia egiteko daun orbita ekonomikora. Azken, ekonomia neurtzen da abiadura aldaketa magnituden. Metodo honek ematen du velozitate aldaketa txikin erabilita bi orbitan arteko aldaketa egiteko media. Badau beste beste koete mota batzu bada, hau lehen esan bezala lortzen da erregai kimikoko koeteen bitartez. Koete hauekin suposa daiteke velozitate inkrementua instantaneatik lortzen dela, gutxi bera, ez? Baina badira beste koete mota batzuk zeinak eman beharrean velozitate aldaketa handi bat ia instantaneoki, ematen duten velozitate aldaketa oso txiki bat, baina denbora asko ontzean. Hori lirateke koete elektrikoak. Koete elektrikoak mota ezberdinetakoak daude, baina adibide bat erabiltzearen. Dago koete mota bat, zeinak egiten duen ondake gas deposito bat. Gasa ionizatu egiten da, gasari karga elektriko bat ematen zaio, eta gero kanpo elektriko baten bitartez, gas partikulak oso azkar botatzen dira espaziora. Koete hauek ematen dute oso indar bajua, baina gai dira martxan egoteko ordu asko, eta oso benetan botatzen duten masa kantitatea oso txikia. Nolabait efizientea badira. Koete kimikoek ematen badue 40 bat, esan genezake kilotan neurtuzket, 4 edo 5 kiloko indarra egiten badue, koete elektrikoek gramo bateko indarra ingo. Baina oso denboa gutxi eta oso gastu gutxi da. Kasu honetan, trajektoriak asko komplikatzen dira, ez? Ezin duzulako suposatu zoazela, hemen kasu honetan orbita berdetik, orbita hori da, eta gero orbita gorri da. Kasu honetan, orbita hori ez ditzateke soluzioa gara izango.
momentu oro azaleratako goziak lako. Ezin dut esan suposatu zure ibilbide naturala jarrituko dezunik. Normalen, satelite gehienek, oain artean, koete kimikoak ere izan dituzue, oain hasten nahi die, koete elektrikoak ibiltzen, koete hauek gasto gutxikia delako. Adibide bada, urrengo urteko urrin jaurtiko den beti Kolondon misioa, zeina Merkurioa di joan. Misio hau, Merkurioa di joan 7 urteko ibilbidea inaz, eta ibilbideotan pasatzen da jartziko da urrengo urteko, aurtengo urrin. Ingo du urte terdiko ibilbidea eta berriz bueltatuko da Lurrera, gero Venusetik pasatzen da 2 aldiz, gero pasako da Merkuriotik 5 bat aldiz, eta azkenen ja iritsi da puntu bateran non Merkuriotik posizio baren gatuko den Merkurioren gravitate indarrak kapturatu ahal izaten du. Orbita hau, trajektoria hauek askoz konplexuko dira esplikatzeko. Ni ez dakit oso nola egiten duen optimizazioa maniorak itxeko. Baina, azkenen, koete kimikon munduan honen urrengo pausoa koete elektrikoak litzateke. Eta ja beste trajektoria moduko batzuk imaginatu behar die kasu horietan. Bueno, bizkatik. Oin arte haitu geha sateliteren trajektoria kontrolaz, baina bada beste zati bat oso importantea dela sateliteren orientazioaren kontrola. Azkenen ezak satelitea ezak egingo utilitateek, nahi dezun momentun, zuk nahi dezun argazkia ateratzen ez badu, ez? Ezak egingo meritoik zerbait Martean jo biali, bere instrumentu zientifikoak ez daitxo erabiltzen. Horregatik, trajektoriaren kontrola bezain besteko garrantzia dake, trajektoriaren orientazioaren kontrolak. Orduan, nesta baina kozatin pentsatu genezaken satelitea puntu bat dela, satelitea berez ez da puntu bat, satelitea da bere Google bezala, bere orientazioa eta gora eta bera eta ezker eskuin dazken objektu bat. Eta garrantzitsua da, momentu oro, adibidez, sateliteak eukitzen dute radiadore bat, bere barneko beroa espaziora bota izateko, ez? Radiadorea noski ez zakazu eguzkiruntz apunta. Bestela ez zizu beroa espaziora kanporatu garen, bero goi hartuko lizuke sateliteak. Orduan, satelitearen orientazioa planifikatzeko garaian gauza asko eduki behar dira kontutan. Alde batetik, eguzkiaren posizioa, panelak aruntza orientatzeko. Bestetik, lurraren posizioa, antena aruntza orientatzeko. Bestetik, sateliteak dazken sentsoren orientazioa, ez? Kamera bat, ezakit. Ni argazkilari bat izango banitz eta kamera beti hemenengo balitz, pantailei argazkia atatzeko jiretu beharko nintzateke aruntza. Nik neuk lan itxet zati hortan. Gutxi barabera, nik itxet lan aginte generazioa diritzaion sekzioan, eta aginte generazioan itxen ditu satelitearen orientazio eskaerak institazio zientziraren gandik, besteak beste, eta orientazioek bihurtzen ditugu sateliteak ulertuko ditun agindutan. Eta agindu horietan, esaten zaio sateliteari noruntz giratu behar duen aldi oro, baita esaten zaio sateliteak horretarako dituen medioak nola konfiguratu, ez? Lehen esan duen bezala, sateliteak orientazio aldatzeko erabiltzen ditu askotan, bai koeteak, edo bai erreakzio gurpilak dianak, azken barnen azken mekanismo batzuk.
horien abiadura kontrolatzen, satelitearen orientazioa kontrolatzen da. Horren barruko aparataje guzti horren konfigurazioa ez arduratzen gara. Azkenen, bermatu izateko satelitea behar den lekura apuntatzen dira. Hau da bideo txiki bat da, leheno esan deten Merkurioa dijoan misio hori, Bepi Colombo misioa. Hemendik gauzak ondo ateratzen badira, 2025 bukaera aldea Merkuriora iritsiko da, eta Merkurioan ingurun bueltaka dabilenen eukiko ditun orientazioetako bat hau ditzateke, ez? Azkenen, sateliteak normalean bi eszenarioetarako prestatuta dago satelitea. Alde batetik, dena ondo dijoa eszenarioa dago, eta dena ondo dijoanen, satelitik inbarduna da, bere eginkizuna bete. Eta bere eginkizuna izaten da, gure kasuan bentsat, zientzia egin. Dena ondo dijoanen, satelitea jarraitzen du agenda moduko bat, zientzia egitekoa. Gero beste eszenatokia dela dena gaizki dijo. Dena gaizki dijo eszenatoki hortan, satelitek itzen duna da bere behar importantenak garantizatu. Eta bere behar importantenak izatea argindarra lortzea, hau da panel solarrak eguzkira bideratzea, eta lurrarekin komunikazioetan jartzea, lurreko ingeniarik jakin ahal zer gertatu zain sateliteari. Bi eszenatoki horietan planifikatzen dugu satelitearen operazioa. Kasu honetan adibidez, hau da, Bepi Colombo gutxi gara ingo duna, Merkurion ez behar edukitzen duenean. Kasu honetan eguzkia legoke zuek zaudeten lekun, eta iten duena satelitea da, panel solarra gutxi gara beti posizio berdinean euki eguzkiarekiko, eta ikusten den planetetik urrutien daun zatien, gutxi gora bera dago satelitearen radiadorea. Orduan, sateliteak garantizatzen du alde batetik argindarra ukitzea eta radiadorea ez eguzkiai ez eta planetan bideratzea ukitzea. Hora bermatzen dulako bere temperatura ez dela desmadragoko. Lehen esan bezala, ez ditzeu bakarrik orientazioko aginduak sortzen, baizik eta bai sortzen ditzeu aginduak sateliteak iteko, satelitearen sistema konfiguratzeko. Konfigurazio horren barnean dago sateliteari aginduak bidaltzea, maniobra optimizazioko taldekoak lehen esan den maniobra optimizazio fasean esaten dela dela ingeniera batzuk esaten dutela ze maniobaren behar diran eta noiz nahi dugun trajektoria lortzeko. Maniobra horiek sateliteak egin ditzan, sateliteari aginduak bidaldi bazezkio, sateliteak bere koeteak piztu ditzan nahi daun momentuen. Orduan, pentsa dezakezu, hau da Rosetta misioaren puntu gorena, zen izan zen Rosetta misioa 2004an jaurti zen, itzitxun lurra, Bepi Colomboren kasuan bezala, bere helburura iristeko leku ezberdinetatik pasatzen. Kasu honetan, Rosettaren helburua zen Churyumov Gerasimenko izeneko kometa batera iristea. Eta kometa hartara iristeko, bere ibilbidean lehenengo atatzen lurretik, pasatzen lurretik berriz, gero Martitzetik,
gero bi asteroide gainetik pasatzen, eta ardazik atezizkien, eta azkenen iritsi zen 77 kometara, eta behin kometara iritsi zala, kometaren ingurun orbitak egiten hasi zen. Eta momentu baten, aterrizatzeko modulo bat botatzen kometaren gainean. Eta hemen, marrazkitxo horretan ikustean da, Philae izeneko aterrizadorea nola jaurtitzen kometaren gainean, ez? Eta horren ikusten, azkenen ikusten da nola Rosetta, berez bestean. Rosetta zetorren hola bueltaka zebilen, maniobra bat intzun kometaruntz, askatzen du aterrizadorea eta aterrizadorek lurratzen du, baina maniobra bat behar du berriz, bestela Rosetta behar kometan kontra jokutelako, ditzen du kometara bideratu, askatu eta desbideratu. Eta bitarte, trajektoria aldatze bakoitza, azkenen sateliteari bialtzen zezkion instrukzio mordo bat dire. Bialdi bat zezkio, esaten zeko eta piztu barretxun, eta noiz, esan behar zaio sateliteari baita tramo honetan antena aterrizadorei bideratzeko, informazioa jaso izateko. Instrukzioik aldez aurretik lurrean prestatzen dira, eta sateliteari bialtzen zezkio antena bidez. Gauza asko konfiguratu behar dira operazio guztia egiteko, bai antenaren orientazioa, bai panel solarren orientazioa, koeten funtzionatzeko parametroak, hauek barne aldazken rueda bitie, orientazio mantentzeko. Eta gero azkenen, prozesu guzti honen ondoren itxendana da sortzen diren agindu mordo horiek baten konprobatu behar dute. Hau da, nik nabil orientazioa kontrolatzeko aginduk sortzen, eta nirekin batera beti ibiltzea beste pare bat pertsona, konprobatzen nik iten dituren kalkulozik ondo dela. Eta beti pentsatzen nire lana batzutan zaila dela, baina baiena oainik zailagoa. Gutxi gara bera inbardu nik iten duten lan berdina, eta gaina, ez benkazen behar dit, indezunak ezkido. Eta hori ez da oso komoda. Baina, hauk bukatzeko die gurgazkeon Elena esan nik itxen dut lana Flight Dynamics zelako departamentuan, dela maniobra kalitazioa kontrolatzen duen departamentuen. Gaude banaruta bi sailetan. Batzuk itxen duela lurran inguruko misioetan, lurra azter gaituten misioetan, eta beste batzuk iten dugu lana lurretik kanpo da misioetan. Eta momentu honetan, lurretik kanpo Agentzia Espazial Europarrak dazke, gure misio zarrena da Mars Express, da Marten 2003 geroztik. Ja ezaizkio urte gehiagi geratzen, azkenen lehen esan bezala ez, kargatzen da kombustibez, eta erregai hori zenbat erregai behar duen kalkula egiten denen beti oso pesimistak izaten dira ingeniarik. Baina gero, errealitaten normalen ez hainbeste eragozpen eta satelitek ez zituten beste maniobra egin. Horretik oso arrunta da misioak luzatu ahal izatea. Eta kasu honetan misioa behin eta berriz luzatzen ari da. Baina ni uste hurrengo 2 urteetan ja nunbait erregai gabe geratuko dela. Erregaia behar du sateliteak normalen bere orbita pixkat korregitzeko eta baita orientazioa kontrolatzeko erabiltzen dituen rueda hauek
azken orientazioa kontrolatzea hortan itzen duena da bere abiadura handitzen du jod, ez? Eta mekanismo horrek limite bat dake. Eta ruedarik frenatzeko era bakarra, satelitarien orientazioa ikutu gabe, da momentu batez koetak biztu, rueda horien frenatzeak satelitari eragingo dion giroa konpensatzeko. Eta konpensatzioetan erregaia erabiltzen da. Gero dakeu Rosetta misioa, ja bukatu zen, 2016an. Hau izan da baina arte agentzia espazialako izkiduen misio esanguratsuena. Jende medioetan eta gehiena azaldu da. Eta, bueno, azkenen hori lehen esan dutena ez, irten zen 2008an lurretik, hainbat urteren ondoren 2010an azkenen iritsi zen kometara, eta kometa aztertzen ez izan 2 urtez, eta puntu gorena, 2 urte horien puntu gorena izan zen, nahiko hasieran jaurtizunen fila aterrizadea kometaren gainatzarera. Aterrizajea ikusi zuen bere garaien, baina esan pentsau bezala atea, ez? Azkenen aterrizadea zen 3 hankako tramankuro txiki bat, eta zezkan kometak oso masa txikia zekan, ez dakit jarrabia denik. Orduan, aterrizatzeko garaian, beste ezerdin gabe, aterrizadea zezkan medio batzuk gainezabera antolatzeko, eta bestela rebotatuko zuen. Medio guztiarik ez zuen funtzioen hau, eta espero zela aterrizadek rebotatu zuen. Orduan esaten du ingenierik ez genula behin bakarrik aterrizatu, bai, 3 aldiz baizik, behin 3 bote jotzen azkenen enkaja batez. Eta zoritxarrez gatu zen enkajauta nahiko itzaltzekan puntu baten, orduan ezin izatzetxun bere bateria rekargatu argindarra eguzkin indarra erabilita, baina gara guztiz ordu batzutan funtzionatzeko gai izan zen, eta kometaren gainatzenetik argazki bat, horko argazkiak bialtzeko gai izan zen. Gero, jendeak ez zion importantziak eman, baina berez hau misioko zati txikia bakarri izan. Satelitea, Rosetta bea, aterrizadea gainazalan kontra horazuna. Satelite horrek 2 urte gehiago iraun zituen kometaren ingurun bueltaka, horko argazkia bezalako pile bat atean zen, kometak botatzen gasa analizatzen, eta nahiko ez bakarrik publitzean ingurun, baina baita zientifikoki oso arrakastatxo izan da Rosetta misioa. Gero da Gaia misioa, lehen esan bezala, da garantzen L2 puntun dago 2014ko urtarriaz geroztik. Zorionez 2022-2023 arte bentsatik dago dugu. Oain arte indan izar mapaik handina iten nahi da. 1.000 milioi izar neurketak inditu da. Eta neurketa horien artean dago izarran posizioa, izarran abiadura, izar batzun komposizioa espektroskopia bidez. Eta gaina, izar bakoitzan posizioa neurtzen da behin baino gehiotan, ez? Orduan, neurketa bakoitzak errore txiki badake, baina neurketa asko indezkeo, errore bai mugitu indezkeo, ez da bakarrik izarran posizioa eta abiadura neurtzea, baizik eta prezizio handiz neurtzea. Eta planifikatuta da, bere bizin zehar 4 edo 5 argitaralpen ingoitxuela, momentu bateraino neurtu ditun datukin. Jada inda argitaralpen bat, baina pentsatzen da azkeneko argitaralpena itzen daren, ja 2008 urten, hainbeste horren engoie, izar batzun kasun detektatu izango du ea planetak dituzten ingurun. Zaila, zientzilari pentsatuen neurtu izango dutela izarran
posizioen variazioak eta izarren luminosidaren variazioekin detektatuko dituztela bentzat zenbait egun edo zenbait milaka exoplaneta. Beste bi gehiago. Hau da gori dakeu misioa, hau da ExoMars. ExoMars jauti zen 2016ko martxoan, trabatu zituen zenbat hilabete Martera iristen, lehen osandako orbita antzeko bat erabilita. Eta gero, ExoMarsen kasua da, esaren kasun lehenengo aldia egiten duena aerofrenado maniobra bat. Nasak izan du, azken aerofrenado leheno esplikatzen zaitu naizena. Esplikatzen zaitu naizena. Da, erabiltzea Marteko atmosfera satelitearen abiadura murrizteko. Horrela, bide batez erregaia aurrezten da. Aurreko apirilen hasi ginen, frenatzen, hasieran orbitak zezkan 24 bat orduko periodoa, eta bantxe bertan ja gaude bi ordu eta 20 minutuko periodokin. Eta hortarako nahiko lan indeu, normalen satelitei bialtzen ezkio, bereziki lurretik kanpo den satelitei bialtzen ezkio aginduak hurrengo asterako, aste beten zerrin behar duten jakiteko. Kasu honetan, bialdi bertzen ezkion aginduak egunero. Eta egunero agindu bialtzek suposatu du, azkeneko hilabetetan, asteburutan eta guztitan ingeniari lan egin behar izan deula. Ja, oain, hurrengo aste arte. Hurrengo astean ja, iritsiko da gutxi gora bera nahi den orbitara. Eta orbita hortan ja zientzia irabaziko da. Baina horretarako ja urtebeteko prozesua pasadu, non atmosferan barnetik pasatzen den bakoitzeko metrosegunduko bat frenatze horrek lortzen duen orbitaren zirkularizazioa. Eta hau da azkena, da urrin jaurtiko deun satelitea Merkuriora, lehen aipatuetena. Nobedade betzula dauke, ez da lehenengoa, baina lehenengo horrakoa da, hola, misio luze batean propulsio elektrikoa erabiltzen duena. Merkuriora iritsiko den, Merkurio orbitatuko duen bigarrengo misioa izango da. Eta da kolaborazio bat Europako Agentzia Espaziala eta Japoneko Agentzia Espazialaren artekoa. Nahiko tramankulu konplexua, azkenen dazke 3 modulo. Modulo hau, panel solarrak moztura dazke, pixo luzexiko die. Modulo hau da transferentzia modula. Modulo honek ditu kote elektrikoak lurretik Merkuriora iristeko. Eta behin Merkuriora iristen denean deskargatu egiten da. Eta gero bere gainean dijoz modulo satelite europeoa eta satelite japoniarra. Hemengo hau da parasol moduko bat satelite japoniarra biden protegitzeko. Orduan, zazte urte trabatuko ditu Merkuriora iristeko. Behin Merkuriora iristerakoan, propulsio elektrikoko modula deskartatu egingo da. Modulo europarrak dazte koete kimiko potente xamarrak, azkeneko Merkurion orbita finala lortzeko maniobrak koete bilekin egingo dira. Eta behin ja orbita finalera iristen dira, modulo japoniarra kanporatuko du, eta bi moduloak Merkurioren inguruan geratuko dira, urtebete bi urtez. Gauzak nola dihozen arabera. Hau die marrazki bizion gehiago Rosetaren lurrantzearen inguruko. Ikuste da nola azkenen gauza asko kontutan dauki behar dian. Alde batetik kometa bera rotatzen ari zala, kometa bera rotatzen ari zan.
azkenen bi espazioantik genezkan aldi beren egan. Hemen ikusten da nola Rosetaren erreakzio gurpilek nola hirian kontrolatzen orientazioa momentu guztitan. Sistema asko eta sistema konplexo asko konfiguratu behar dira lurretik misio hauek gauzatu egiteko. Hau da berriz Bepi Colombo bere gauza gaizki joan zenen ze nolako orientazioa jarraitzen duen. Ikusten da nola guztia norabide honetan dagoen, giratzen du era honetan, eukitzeko beti argindar berdina eta bailadorea dela panel txuri hoi. Ez egoteko eguzkin horretan. Hau berriz, ditzake hau da Gaia teleskopio espaziala. Gaia oso orientazio simplea dake bere parasola, eguzkiarekiko 45 graduko inklinazioarekin, eta ardatzonen ingurun, sombreruan ardatzan ingurun, giratzen da teleskopioak zeru guztia zergatzeko. Hau izan dena. Eskerrik asko, Ander, beti latxeik, dakau tartetxo bat, galderak etxeko. Eta beste Ander batak hor, mikrofonuaz, nahi da benak galderak egin, eskuatzatit. Lehenko eta bat, eskerrik asko Anderri, hain gai unibertsal baten gainen euskera zentutia laser bat izan da niretzako betet, da espero beste danotzape bai. Eta ez dakit izena nundik etorten dizen ozer, baina hainbeste bider entzun dut eta gaia oso euskaldun sentidu dut. Nunduk ekatorrexek. Badakizu. Horta, izena jartzea ez nahi dedikatzen, baina ni uste dara lurran jainkosa mitologia grekoan. Pentsa duzako den mago egoten bizkoaren izena dela, baina ez da terrortik. Besteren bat, segundotik? Galdera bat zaukasun. Hau baina ere bat ez. Galdera bat etxeko zen, zema satelite erabizoak bueltakan. Mundu inguru, ez? Morsera bat. Ezako zazkunetik asko, esakotasun bat, txiola bera zemateko puloa zen. Gero bestire, zenundan horren gatorre de kontrol, horre kontrolateko. Zer, gara, azkan batean ikusten dut, ez bakari talka ez da, azteroid ditu garazo, bueltaka. Hori mundu izan egin. Eta ja, amantzeko, apautxitaz buena lehenakune, hor dabiltzen bueltaka, zeo ze bizitza zelularra, zeo ze bilatu zuen. Satelite mordo dago, lurretik kanpo gutxi, lurretik kanpo, zakit, 10 bat o 20 bat, aktibon, baina lurretik kanpo satelite, aparte ez, martitzen edo elebi puntu honetan edo olakotan gutxi, baina lurran ingurun mordo bat, auskalo. Asko. Gaina, asko, ez dakiztionak bai. Azkenen, batik bat, Rusiak eta Txinak eta Estatu Batuek bere satelite propioa azketen defentsarako, eta aitako asko, eta gero ez da gehiago. Horren ingurun, azkenen badaude orbita batzuk diana konfliktiboak, eta orbita ezagunetakoa satelite geostazioa,
satelite batzuk zeinatzea periodo orbitala 24 ordukoa. Horon, emate lurrai buelta bat 24 ordutan, eta horrek esan edu, lurrak behar de 24 ordutan dazitu buelta baten, leku denbora gultzen dazkezula puntu berdin. Horon, satelite horiek bien interesantek, adibidez, denbora guztien zekiremen Euskal Herri gainen satelitea errepitzeko, gutxi gara, ez? Zerbitzua ematen, lehizunana, eguraldian hortzeko, edo telebista igortzeko, edo GPS baxusio da. Adibidez, orbita hori nora oso konkretuan, altura bakarra da, 33.000 kilometro olako zerbait, non periodoa hori dan, hor bai daola problemat, nolaiteko ataskoa sartzen ditena. Eta hor bai egon itzatekla, arazo bat, orbita altura hortan lerketa bat engo baliz, hor problematen hori izateke. Satelite guzti horien arriskoa egotan. Beste alturatan ez doa bestiko problemik, baina bada basura. Zentzu hortan, agentzik da dirua jartzen nahi dira, ezakitzatako, baina dirua diru inbertsioa bada bako gaietan. Baina ez nahi zortu edikatzen. Eta beste galderizan bizitza molekularra. Inteligentea hemen dezaia da bilatzen dira. Ez dakit. Ez da ez dela bitxo behin dut. Adiez, aukitu dana da bizitza ezagutzen den bezala behar ditxun osagaiak aurkitu dira. Partikula organiko eta beste nolako osagai kimikoak aurkitu dira kometetan edo martitzen, beste lekutan. Baina horrek ez du bizia suposatzen. Galdera gixo bat. Ander, maik usetok galdera bat. Eta bak esagartei, baina azken bat, azkenengo Teslako tipuan lanzamentuan hostien, zelan ikusten dozu misio publiko, misio zientifiko eta kapritxo pribatuen arteko puntzue edo zelan ikusten dozu mundu hori? Negozio aldetik, olako azkenen Teslako jabeek poliziak jolasen dabil nola bait, ez? Bere dirua lortzeko ni uste prometitzen nahi dela konkitu ez daitezken zenbait gauza. Nire usteran turismo espaziala ez da izango diru iturri bat industria aerospazioa garatzeko. Ez da garesti galako, ez? Nire usteran da, esatea bezala, hegazkinak inventatu ziala bakarrik parakaidasen saltatzeko. Hegazkinak beste zerbaitako inventatu zian, eta gero ja prezio asko merketu da, eta orduan parakaidasen saltatu dezakezu. Orduan igual hemendik 5 urtea turismo espaziala posible izango da, baina oantxe bertan ez da esplorazio espazialaren burua turismo dutxean. Eta orduan zentortan muga horrekin non bai topatuko behar. Promozio aldetik akzio sartzeko eta oso ondo datorkio Teslako jabeari horako dozak esatea, baina ez uste bidea hori denik, ez? Lehenengo misio egiten dianak Martera eta oain hartzeko beste gauzak bezala, misio publikoak edo inpublikoak egiten dira. Baina, Elon Muskek kriston meritoak sortu duen enpresagatik eta lortu duenagatik. Eta ni uste, bera nolabait realista izango dela, eta azkaren bere helburua ez dela turismoa, ez? Bere helburua da, oain sekulako koetea garatu du, eta koete hori oain saldu ahal izango dio, koete hori erabiltzeko arrazoi bat daken jendeari, eta oain txebertan jende hori lako bat hori. Eskerrik asko.
lehiakortasuna gailentzen da elkarlanaren gainetik. Lehiakortasuna gailentzen da elkarlanaren gainetik. Agentzia ezberdinen artean. Ez dakigu lehiakortasunik gu behintzat, kasu guztien, igual pixkat inferior komplejua amerikanokiko, baina ez nahiko zentzuetan kolaborazio asko uste baino gehiago. Agentzia BAD kolaborazio, Europako herrialden arteko kolaborazioan adibide bat da. Eza kolaborazio hortan egia esateko bere dirua gastatzen da, baina batzutan gertatzen da ikusten dezunen bilera baten, da nola bi ingles, frantses bat, ni sueko bat, eta moan ezakit zer ez. Zerek positiboa bada. Europa mailan kolaborazio oso handia dago, eta gero beste agentzien arteko kolaborazio maila oso handia da. Generalek. Behintzat, Amerikanokin bai. Eta Japonianokin bai. Gero Rusokin eta ez da inerreza. Baina hori ez dut uste industriagatik dala, baizik eta gobernumatik dala. Beste galdera bat. Lehen momentu baten bazanta ziren, komentazu guzki erradiazioa presioa. Horrek zemate ardeko eragin dauke? Dake, eragin askoak, sateliteen orientazioaren kontrolean. Azkenen, zu satelitea espazioan uzten batzu, inungo abiadurak geruarrik gabe, bederotan, presio nahikoa da satelitea giratzeko. Ez dizu minutu baten girauko, igual egun bat alatuko ez du giratzen, baina sateliteak konstantemente gira txiki konpentsatu behar du. Horren gora beran, teknologisek edo investigazioin bada, zuri aprobetxateko eoliko mundu, ondala urte asko ez aukan aprobetxoik. Eta ez da hi. Ez da, bueno, igual hemendik espazioa konkistatzearen, orduan igual aplikazio hori iritsiko da, baina baingoz, erabiltzen da hori ezain beste indaitekena da kontrolatu pixkat hori azkenen presio horrek zintzatxu denba guztien pixkat zure pururik atea eta konpaintzaten ere bezu. Orduan, badaude metodok hori pixkat kontrolatzeko satelitea bere kauneat egon beharren normalen giratzen joten da, hori konpentsatu izateko. Eta beste aplikazioak dauke, da probatu da nahi baina ez dake oso salia bat baina ez da propultsioetak erabiltzea. Presio hori satelite batzuk erabili izan du bela solarrak modu. Azkenen itxasoko belerok bezala, presio horrekin lortu ezakezu propulsio pixka bat. Da haize oso legun bat, ez da baina begoa dela. Bueno, honetxeaz ez dakal denporek esabako zintzitut. Honetxeaz amaitzen dut, txalo gara gure konferentziai.